Zer da hori, arratoia? Hola, txakur bat da, en plan baserria zaintzeko. Justin izena jarri diot. Ditulako begiak en plan Justin Bieber. Baby, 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 baby. Ze zaindu behar du kakanarru horrek? Bi arkakasok alkara hartuta akatuko lukete, eh? Baina ze de montre pixa hendit, lo sabe, zikin horrek. Jode, aito, hori da bere territorioaren parte konsideratzen zaituelako pilatzen. Hala, pikutara. Aito, baina zerrin duzu! Jode, putzuran hori da! Pitxi... O sea, desde luego, aito, zara super crudela. Ale, Justin, sartu zure txetxo berrian. Eta bere urte betetzean, oparituko diogu mini jacuzzi baten plan gran hermanoko etxea. Osa, aito, zer da txerrikeria hau? Justinek markako pentsua jaten du? Txakurrek ondara jaten dituzta. Dena, hela, ezin da, hemen gelditu. Hori besterik ez genuen behar. Ez du, baserria zaintzen da, gainera moko fine. Osa, aito, pasaiten zara, hipergaizki tratatzen du zuen plan txakur bat bezala. Txakurra da, ta. Baina ze izen makarrazo da hori, Justino, gure baserrian txakurrei lagun edo piskor deitu izan zaie beti. Nio, ahi epa ikastako txakurrak. Ha! Justin, ez egin kasurik, nik baiakit edo zergoz egiteko kapazarela. Misterioak argitzeko plan Rex edo hartzen txakurra izateko. Hau, hartzen txakur! Ha, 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 ha